Bezala zara, maikartera, maikalgara elkarrekin Berde marroi zuri zure begiradetako batekin Zalantza guztiak urtzen zaizkit, bapatean Belarrira goxo esan zenidan Mundua konpontzea lortu bitartean Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan Zutani batera, geldi ezinak gera Kantu bat, bizitako guztiari Kantu bat, aurretik dugunari Bada zerbait airean, bihotz aurretik jatzen denean Barrutik hitz egitean gu gara Agian badakizu, gaur ezingo gehituzte gelditu Beldurratzean utzi dugu, betirako Belarrira goxo esan zenidan Konpontzea lortu bitartean Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan Zutani batera, geldi ezinak gera Kantu bat, bizitako guztiari Kantu bat, aurretik dugunari Kantu bat, bihotzaren erditik Kantu bat Itzuli beharko baginan izu gabe Enoa inora Dena utxetik sortu elkarrekin Dena gure erara Berriz atzera itzuli beharko baginan izu gabe Enoa inora Dena utxetik sortu elkarrekin Dena A long time ago, I can still remember how that music used to make me smile. And I knew if I had my chance that I could make those people dance, and maybe they'd be happy for a while. But February made me shiver with every paper I deliver. Bad news on the doorstep, I couldn't take one more step. I can't remember if I cried when I read about his widowed bride, but something touched me deep inside the day the music died. So bye-bye, Miss
Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. And them good old boys were drinking whiskey and rye, singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Did you write the book of love, and do you have faith in God above? If the Bible tells you so. Do you believe in rock and roll? Can music save your mortal soul? And can you teach me how to dance real slow? Well, I know that you're in love with him, 'cause I saw you dancing in the gym. You both kicked off your shoes. Man, I dig those rhythm and blues. I was a lonely teenage bronc and buck with a pink carnation and a pickup truck, but I knew I was out of luck the day the music died. I started singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Now for 10 years we've been on our own, and moss grows fat on a rolling stone, but that's not how it used to be. When the jester sang for the king and queen in a coat he borrowed from James Dean, and a voice that came from you and me. Oh, and while the king was looking down, the jester stole his thorny crown. The courtroom was adjourned. No verdict was returned. And while Lenin read a book on Marx, the quartet practiced in the park, and we sang dirges in the dark the day the music died. We were singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Helter skelter in the summer swelter, the birds flew off with a fallout shelter. 8 miles high and falling fast. It landed foul on the grass. The players tried for a forward pass, with the jester on the sidelines in a cast. Now the halftime air was sweet perfume, while the sergeants played a marching tune. We all got up to dance, oh, but we never got the chance, 'cause the players tried to take the field. The marching band refused to yield. Do you recall what was revealed the day the music died? We started singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing, this'll be the day that I die. Beno, konpondu ditugu gure arazoak, beraz, minutu gutxitan izango gara zuzenean naiz irratian, eta baita zuentzat streaming bitartez ere. We were all in one place, a generation lost in space, with no time left to start again. So come on, Jack, be nimble, Jack, be quick. Naiz irratian, bigarren kafea.
azalpenik beharko du entzuleak, arratsaldeko 4:06 minutu, bigarren kafea 16 minutu berandu, kafea oztuta, azukrea dagoeneko pasata, gaizkeri gara, gaizkeri gara. Baina errua ez daukagu, errua maila beitiak du, gure kanpotiarrak tarteko lankideak, gaur teknologiari buruz hitz egin barote genuen kanpotiarrak kodigoan, eta guri ezakit kodiguek ez da, kodigoa izorratu. Bromak alde batero tita, arazoak izan ditugu, ezkara baina hasiko azaltzen ze izan dan, ze zakit asmatuko haute genukena azaltzen ere, baina zuekin bigarren kafea segituan martxan jartzeko moduan gara, ez da? Noski. 5, 4, 3, 2, 1. Iñaki, gaur St. Patrick's Day eguna delako jantzi duzu jertxe berdea, eta galtza berdeak, eta maskaria berdea. Egia esan, ez? Osa, ez da segunetan bizin izan. Bueno, asteazkena da, hori da jakin behar duzun bakarra. Eta asteazkenetan badakizun musika izaten dugu barra-barra, batez ere zugatik, ez dakit nola da, ulertu. Bai, eta gaurko elkarrizketa akustikoan Esti eta Mikel Marquez etorriko dira. Aitalabak gitarra hartuta etorriko dira gure laborategira eta besti pare bat entzuteko aukera izango dugu. Haze sortea gurea. Mari errauskin edota zapo, naranja erdirik etzazu bila, ze osoa zarelako. Zeure begi ez bizi eta ez, besteen begientzako, egin dorretxetik. Eta asteazkenak ez diratik asteazken izango gure kanpotiarraken bisitarik gabe. Pentsa, saioak bere orduan hasiko genituzke. Gaurkoan maila beitia dator eta benetan ez du errurik kotxaua, baina lotura erresa egin zaigu. Gaur teknologiari buruz hitz egingo digu eta gu teknologiarekin utxe egiten. Berarekin abiatuko dugu teknologiaren inguruko ziklo bat urrengo asteetan landuko duguna, gaur abiatuta noski, eta betiko lez erantzunak baino galderak botako dizkigu Maiak erantzutea, gaurko gure arazo teknikoak erantzutea bezain zaila izango delakoan gaude. Teknologia, musika eta makinak, music and machine. Antonio Machinen txiste bat egiten badet kalera botako nazue. Toda una vida me estaría contigo, no me importa en qué forma, ni dónde, ni cómo. Txiste egin badago ja, ez? Bai, ya está. Ziste txarren espiritu erentxe ezu, ez? Geroz eta lotura okerragoak egiten dituzu, Goiuri. Hori da, zuk uste duzuna. Baina Antonio Matxinek badauka lotura gaurko efemeride batekin, Bai. Seguro? Seguro. Entzun. Antonio Matxin Spanish Nat King Cole ez izenez egintzen ezaguna nazioartean. Eta nor jaio zen gaurko egunez? Nat King Cole, estatu batuar jazz eta pop abeslari eta piano jolea. Nathaniel Adams Cole Alabaman jaio zen 1989ko martxoaren 17an. Zalantzari gabe piano jotzaile onenetarikoa izan zen, eta jazzaren ahotsik ezagunenetako bat da gaur ere. 1940ko hamarkadaren hasieratikan ezaguna egin zen King Cole Trio taldearekin, eta gerora bakarka ere. Entzulei bere azalaren koloreak gutxi esola bazien ere, Nat King Cole bere garaian nagusi zen arrazakeriak gogor jozion. Supremazista zuriek eraso egin zioten beltza izateagatik, eta eskubide zibilen defendatzaileek eraso egin zioten, pertsona beltzen aldeko auzian behar adina ez implikatzeagatik. 1974ean biriketako minbizia diagnostikatu zioten eta hilabete gutxira hil zen 1975ko otsailaren 15ean. 45 urte besterik ez zituela, baina bere musikak bizirik jarraitzen du. And folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe. Tira, lotura etzegoen hain gaizki ez da? Bueno, nahiko txoko. Guainzbei dagokizu beste efemeride bat aipatzea. Venga, vale. Aipatuzu gaur St. Patrick's eguna dela, ezta? Irlandako patroiaren eguna, hain zuzen ere. Irlandara joko duguni gaurko efemeridarekin. Gaurko egunez jaio zen Andrew Housier irlandar musikari eta abeslaria. Housier izenez ezagunagoa. Mundu mailan nagusiki Take Me to Church, eraman nazazu Elizara abestiarekin ezagun egin zen. Bueno, lotura hori ez da hain gaizkigon. Irlanda, santu bat, Eliza... Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death
Inigoren txanda zen, baina Irlanda aipatzen ari gara eta beste efemeride bat etorri zait burura. Gaurko egunez jaio zen Caroline Georgina Corr, irlandar musikari eta abeslaria. Mundu mailan bere anai arrebekin batera The Corrs musikataldeko abeslari eta kidea izateagatik ezaguna da. Eta besteaz gain, taldeko perkusionista izan da, besteak beste, bateria, botrajana, kajoia eta pianoa ere joz. Venga, oain bai, Inigo Asensio, zure txanda. Ba, nik musikatik alde egingo dut. Zuek bi abeslari aukeratu dituzue eta nik beste arte mota bat aipatu nahi dut. Eon. Atzo Juan Ignacio Atxoak kirolari buruz hitz egin zigun. Gaur Maia Beitiak teknologiari buruz. Eta zuk ez duzu musika hitz egingo? Munduan kasgora dago. Baina lasei gustatuko zaizu. Gaurko egunez hiltzen Luchino Visconti italiar zinema zuzendaria. 45 urte bete dira zinea narrazio ideologiko eta estetiko bihurtu zuen zuzendari italiarra hiltzela. Oh, bai. Berak zuzendu zituen Il Gato Pardo edo La Caduta de Glidei. Azken lan honengatik Oscar sarietarako izendapena lortu zuen. Italiako zinemaren erreferentea da Luchino Visconti eta ezaguna da beste zinema zuzendari batekin urtetan izan zuen liskarra. Federico Fellini eta Luchino Visconti etxaiak ziren. Federico! Ma perché? Federico, cosa fai? Egotu zaigun eskatu. Baina, asa zen postaren lehiaketa ere aipatu behar dugu eta 2 ordu soilik dazkau kontatu nahi dugun guztia kontatzeko eta 2 ordu ez, ordu bete eta erdi dakau. Bai, hori da. Laizzer epea jarriko diogu lehiaketari, beraz, adi egon. Berriro emango dizuegu lehiaketan parte hartzeko informazioa. Ba, martxoak 17 ditu gaur, arratsaldeko 4:24 minutu ditugu, baina asteazkena izanik, bagoaz musika girotik zuekin bigarren kafea hartzera. Ongitorri, bigarren kafera. Zuekin, Iñaki Lasa Etura, txaleon. Txaleon. Boligrafo eta mikrofonarekin arazoak zituen emakumea. Juri ez eiz arani zerdezu hor burrukatzaritza. Kroketa razio bat, mesedez. Eta azaldu harko digu, bere izan den gure arazo teknologikoen arduraduna, ala ez dakik ziur hor horpegia jartzen zuen, ez dakit banik, Maia Beitia zu izan zara edo ez, arratsaldeon. Atzaldeon, ni neuren magisiaz. Ai. Baizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide da, 4:25 minutu ditu arratsaldeak, martxoak gaur 17 bigarren kafeak 174 izango da. Eta, bueno, hementxe gara bigarren kafe hartzeko prest, zue guztiokin ongietorri bigarren kafera. Arratsaldeon guztioi eta oraindik konturatu etzaneterontzako berandu xamar abiatu gara, berandu xamar hasi gara eta orain zalantza dozkagu edo korri egin edo edukiak hankazora jarri. Eta bi aukerek sortzen dituzte bere abantaiak eta bere desabantaiak eta erabaki horretan gu ere pixkat prokastinatzen ibiliko gara erabaki atzean uzten eta ikusiko dugu sobre la marcha edo nola egiten ditugun gauzak. Baina biatzeko kantu bat behar dugu eta honako hau izango da ondo baderitzoz.
make love tonight. Beno, bixi-bixi abiatuko gara da gure maite duten tartearekin, eta tarte hortan abia puntua, ez da git norke, abia puntu horri norke helduko dion. Iñaki, nadezuzuk hasi, goiurizuk, Maia, zu abiatu, hemen uste etxeko lanak ondo egin dazu bakarrik, etorri zarela. Claro, haidan beste denbora gaten ez pentsateko. Nik matxero norberan bizitzin kontrolan sensazio eukitzi. Zer izten gazta urtebete daru hauela bestik geure burun eta gure bizitzin gain erabakisak hartzen da bela eta gu adaptan bigazela eta da sensazio batzetik guzen morun eta beste batzuk nahira bena enberdouela. Eta gustaten gazta sensazioi esateko ez, neuk erabakiko dut, neure bizitzea zerrein, neure denpora librizetan pasa eta lagateskun margenan kontrola bentzat hori eukitxit, esati neu naz neure burun eta neure bizitzin eta neure egoerin jabe eta ez bestik. Una. And it's so good to meet my baby. Nik ekin goiat? Bai. Zue bakizu liburuk begi dazkatela? Zer? Liburuk begi dazkate, honei bintzat pasatze zait, gute naizela liburu den da batea. Eta begiratzen zaituzte. Eta ikusten den liburu bat nahi da. Baina behi da. Ala! Iñaki, eta bere poltsikoa diruz beteta. Eta azte naiz, beste apalo batzuta juten naiz hola, giratzen naiz, eta liburu Eta libero behi behi da. Eta separatzen zait, ni oso askar maite minten naizela, eta konpainak egiten naiz etxea. Oh, ize polita! Eta hoxe, maite dut, niri behi da topatzen ditudan liburuk. Ua, ze ona. Eta zure maite dutago, Juri? Nik maite dut elkartzen dituzunean zure bizitzako arlo desberdinetako bi pertsona, edo laguntalde desberdinetako bi pertsona, eta giro polita sortzen denean denen artean, eta azkeren dena talde bakarra bihurtzen dena. Adibidez, unibertsitateko lagun bat eta kuadriako bat, edo laneko bat eta zure lehengusu bat, edo olako nahaste borraste arraroak egin, eta giro polita sortzen denean, eta gero ikusten dituzunean, bi pertsona horiek baita behaien artean erlazio bat sortzen. Hoi baita dut. Ze polita. Ez zait. Nik maite duten artean topiko xamarra aukeratu behar dut. Ui. Ezin dezu esan, kafea edo musika. Ados. Vale. Inoiz aipatu du saio hontan bidaiatzea gustoko izan dudala, bidaiatzea lana izan dudala, eta lan egiten garatzea lortu nuen alako amodio sentsazio bat, edo harreman arraro xamar bat aireportuekin eta hegazkinekin. Hegazkinetan eroso sentitzeraino, hegazkinetan gustora egoteraino, eta badira, ez dakit, Japoniatik buelta 2019ko urrian edo egin nuela, edo irailean, urte terdi hegazkin bat ez du hartu, beste askok ere akasatzen duten hartuko, baina bihar badagokitz hegazkin bat hartzea, eta Hola. Maite dut. Hola. Vows are spoken to be broken, feelings untense, words are trivial. Eta Depeche Modeen doinu hauekin murgilduko gara, bai, orgatu ezin pitxu doinu hauekin murgilduko gara kanpotiarrak tarte berezi honetan, nahiko kanpotiar berezia delako. Ez da gizargatik, baina ezkenen uste kanpotiarrak tartean teknologiari buruzko ziklo bat izango genuenik, eta, uste dut maila entzun da segiton ulertuko dugula ze toki duen kanpotiarrak tartean teknologiak eta nondik helduko diogun, nondik erreparatuko diogun, baina zu kontatuko diguzun, baina. Bai, 3 saio izango diz. Gaur bizka modoko orokorrin, teknologisi zer dan, aipatuko, ze testu ingurutan sortu izan dan, ia teknologisi demokratiku dan, ero zenbate arte dan, eta demokratikoaz nahi dugu esan ia danan eskutan dan, ero privilegiau batzun eskutan bakarrik. 5G ingurun bebai aditu batei galdetuko zau, ni baino asko sobetua esplikako eskune, 5G zer dan eta zertzuk ondorixo, zertzuk galdera eta kezka sortzen da ben, eta gero, horren inguruko hausnarketia jarratxuko. Eta hurrengoko saiutako onmodan dan berbi, hype bat sortuko. Wow! Gauzatxoak datoz. Gauzatxoak datoz. All I ever needed is here in my arms.
Bueno, abiatuko gara, teknologia kokatzen, ze, ez da, teknologia ere zer den uste dut gaur egun badugula hola modu batera edo bestera ulertuta, baina teknologia gauz asko dira, eta uste baino, ez da, gire esan nahi zabalago duen kontzeptu bat ere bada ez maila, eta gero, hor bada beste zerbait, inoiz ez dugu planteatu teknologia demokratikoa ote den, baina, noski, horre badago arrakala. Bueno, neu, pues aio prepara arte, inoiz plantea bainaukan galderi. Baina teknologisi bada gauza zabal bat, eta hori delelengoko gauzi nahiko neukena erdiguna ekarri. Teknologisi buruz baguz, 3 saio eskaintza lehengo definioen biko da, jakitzeko zerrei buruz gabizen. Ze bestelan emoten dauze bakarrik iPhoneak izan birdizela, ero azkanengoko txilixuko gauzak, eta teknologisi de berez gizaki etxen gaitxuena. Gizaki danetik teknikak eta lanabezak ibilitzu, ero bai eizatzeko armak etxeko, edo zue etxeko, edo horratzak jantzisak inalizateko, eta gizarte bako txin teknika eta teknologi desberdinak ibilidadez. Orduan, ez da bakarrik azkanengoko gauza elektroniko modernuena, teknologia geuk sortzen dugu eta inevitabli dugu ze geure pentsamentu abstraktuaz batea du horren sorketi eta horren inguruko hausnarketi. Orduan, horrek beste punto baten kokatzen gatxu. Esaten da benin aurrera kuntza, bueno, gero ikusiko dugun morunez, aurrera kuntza noruntz. Ze berez, eronorutz algaz jun. Orduan aurrerutz esaten da benak, zeinek esaten dago eta zehatxik esaten da. Holan, aipatzeko esan dugu, ez da, zue etxeko edo erropak etxeko teknikak bebai teknologisi izan dizela, gaur egunin hori iPad bat bada teknologisi, baina bere momentun idazketa bebai teknologisi izan zen. Ero gaur egunin Twitch ero TikTok teknologisi izen morun, baina bere momentun telegrafu bebai izan zen. Eta holantxini, gauza askoaz aldala, gauza askotan aldogoela ikusik teknologisi. Bi ondorixo. Batetik, hori, zentzu zabal baten ulertu behar duela, eta bestetik, emon dizen aurrerapen gexenak, aurrerapena ulertute, kontatezkun modunez, edo adelanto, edo salto kualitatibo handixenak, gerra epokan emon izan diz. Orduan, horrek hobekuntza edo modernizazio edo, zelan deitxu hizkuntzik bagizu eta izunetxen gatxuela, baina ez da izan gizarte bat hobetzeko, sinoke gailentzeko, beste baten gainetik egoteko ingiz aurrerapenik ero aurkikuntzaik handixenak. Eta hau esan da, azkanengoko holan hilabetitan eta ahoz-aho dabilen gai bat ekarriko, 5G, eta Miguel Bose gonbidatu dugu. Ez, nola gaiai buruz asko daki norbait ekin itzingo deula esan dia zuen, Bale. Baina hori da, asko entzuten da, baina ez dakia bozo ondo zer dan, ero zer suposaten da ben horrek. Orduan, Asier Garaialde invitado. Asko zabeto, Miguel Bose baino. Hombre, ez dakit, beak ze pentsatuko du, baina uste dut baietz. Eta hasi entzun marko dugu dagoeneko, ez da? Badugu barruan dagoeneko, nik hemen daukat teknologiarekin gaur ja arralako harreman arraro xamar bat, baina bai, Asier Garaialde arratsaldeon ongitor bigarren kafera berandu bada ere. Kaixo. Arratsaldeon Asier, ondo? Ondo zan jai. Kurioso da, ze Asieretan maila dira elkar ikusten ez duten ez, barkatu, Asierrek maila ikusten du, baina mailak ez da Asier ikusten. Konponduko du horrelakoaren batean, hau jarri behar dugu horrela gonbidatuentzako pantalla bat, edo horrela kable gehiago eukitzeko, eta teknologiak ere arrazoi gehi izateko gu izorratzeko. Bai, Asier, eskatu netzun, ia zeure ezagutzatik 5G, holan, para tontos, ia aldozun esplika, neuk ulertzeko modun bentsat, zeibilinaz ikertzen eta ez dute bape argi, ez da bape argi gehatu. Orduan, alko bazenun esplika zer dan 5G? Bai, badirudi orain ikusten edo badirudi izan dela mundua
salbatu duguna edo. Baina bosgea oso erraza da. Bosgea azken finean da telefono mugikorren teknologian bosgarren generazioa. Horregatik da 5G. Ez da beste berezitasuna orain arte ondian salto teknologikoak mugiko saretan telefono horrean generazioen bidez banatu dira, ondatan lehendabiziko generazioa, hau da hitz egiteko bakarrik, internetetik, daturik, hitz egiteko bakarrik, eta gero pixkanera, teknologia horregatik, zitzaio generazioa, 3G, ezagunari, zizatu 3G izen hori, gero ja 4G bazirudien kriston bezala, eta hori zan, laugarren generazioa, eta orain ja, ez digute ja mundua salbatuko duna, hori 5G, 5garren generazio hori izango da. Baina ez da besterik, da mugikorren teknologiaren salto teknologiko bat. Aurrekoak izan dira bezala, ez gutxiago, ez gehiago. Hobekuntza batzuk ekarriko ditu, beste aukera batzuk ekarriko ditu, baina besterik gabe. Eta horren salto kualitatibun adibide praktikuk emon zainke, zer suposako da ben? Guretzako, herritarrontzako, horrela sumatuko dugun gauza gutxi. Gutxi xamar. Azken finean, honek eskainiko diguna izango da, internet abiadura azkarragoa, latentzia edo seinalearen moteltasuna esan dezagun, puntu batetik besteat seinaleak irauten duen denbora, joaten irauten duen denbora, hori gutxitu egingo da, latentzia, eta bestela ezer gutxi. Orduan, horrek ze albideteko digun, mugikor bezala erabiltzen dugun hoi, eta mugikor bezala gaur egun erabiltzen dugunak, esan nahi dugu, bideoak ikusten ditugula, TikTokak ikusten ditugu, WhatsApp, Telegram edo sinalak erabiltzen ditugu, erabilera normal bat egiten dugun ontzako, ez du askorik ekarriko. Gaur egun dagoen abiadurarekin ematen dugun erabilerarentzat nahikoa da. Albidetuko du, igual mugikorrean bideoak laukan ikustea, eta horrelako gauza, baina zeinek ikusiko du pelikula bat, laukako definiziorako pelikula bat, mugikorreko 5 pulgadako pantalla txiki batean, inor gutxi. Azken hori ez dugu nolabait esateko benefizio hori ikusiko. Laukako telefilme bat, 5 pulgadako pantalla txiki batean, hori da aurrerakuntza, hori ez da aurrerakuntza. Aurrerakuntza gehien bat ekarriko du industria munduan, aplikazio oso espezifiko batzurentzako. Eta beti bezala aretik gute saltzen hau guretzako panazea bat izango balitz bezala gu hortara bideratzeko eta, teknologia azkeneko urteetan sartuta dagoen lasterketa burugabe horretan, oraindik gu gehiago herritarrok, oraindik gehiago murgiltzeko, oraindik behar izan gabe, edo oraindik, oso kontziente izan gabe behar dugun, edo ez dute aukeratzen utzi. Enpresa transnazional oso hondiek, zuzenean esaten digute, edo adierazten digute, zer omen den behar duguna eta zertarako bideratuko gaituz, nora bideratuko gaituzte. Bai, holen esplikata, emoten dauzez, beste batzun beharrak geure behar nahi txuezela bihurtu, eta horren ingurun benetako eztabaida informatu bat sortu baik. Bai, horre, gure entzulek badiote ez, gure Axuri Beltzak esaterako dio 5Garen ondorioa izango da, IoTak dena konektatuko duela. Ezin gehi 5G denak internet edukiali izango luke. Aparato guztiak 5Gera konektatuta datuak ziztu bizian hartzen. Singapurren dagoeneko mediku batek zirugia bat egin dezake Londresen dagoen robot baten bidez 5Gari esker. Hori dira botatzen ari diren iritzi, esaldi, eta datuetako batzuk. Asier, ez dakit IoTaren inguruan ere zerbait eipa dezakegun, azken finean 5Garen ondorio bat izango da, edo ez dakit. Barkatu, zer da IoTA? Nik uste hor ez dakit, Asierrek akaso erresagoa azalduko digu.
Bai, IoT da Internet of Things, edo gauzen interneta. Hau da, aparatuak, pertsonak gainean ez daukagun aparatuak automatikoki datuak bidatuko dituzte. Sentsoreak bate bat irekitzen denean, edo labadora batek bere programa bukatu duenean, etxekoari abisatuko dio, bukatu duela, edo hori da gauzen interneta. Gizakiaren parte hartzerik gabe, datuak nolabait saretuko dituzten aparatuak. Diotenez, gauza guztiak, munduan gauza guztiak internetea konektatuko gango dira. Eta horren zule horrek komentatu dugunaren arira, pixkat, IoT-a, 5G-aren bidez IoT-ak salto bat emango dula, eta dena egongo da konektatuta, eta hau eta beste, eta munduan alde baten dagoen zirujago batek, beste munduan beste puntan dagoen ebakuntza bat egin ahal izango duela. Bai, hori horrela da. Baina IoT-aren inguruan norbaitek ez ze baldin badaki IoT-a ez dela batez ere datu kantidade oso handi eta datu azkartasun batean oinarritutako teknologia. Hau da, datu oso txikiak eta abiadura oso murritzetan banatuko dituen teknologia bada. Orduan, IoT-a da beste aitzaki bat, nolabait 5G horren beharra gure gainera botatzeko, edo hori beharrezko esango balitz bezala. Eta gaur egun IoT-a pentsatuta dagoen bezala, edo diseinatuta dagoen bezala, ez da abiadura eta azkartasun horren beharrik, baizik eta alderantzizkoa oso datu gutxi eta oso modu modelean saretzen dira. Azken fina, zeinek nahi du, ez dakit, temperatura argailu batek segunduro segunduro 10 aldiz irakurtzea ze temperatura didan, berdin zaigu. Guretzako 5 minutuan behin termometro batek esaten baldin badu zer temperatura da, nahikoa da, ez dugu jakin beharrik 10 aldiz segunduro ze temperatura didan, ze ez da asko aldatuko segundu batian, eta ez dara 5 minututan. Orduan, IoT-aren inguruan, beste aitzaki bada. Eta ebakuntzaren asuntori, lehen esan dudana, horrelako aplikazio oso espezifikoak albidetu alko dira, guk ez dugu, herritarrok ez dugu izumatuko, baina industriak bai. Baina hortako ez da 5G behar. Horrelako ebakuntza bat egiten baldin bada, inork ez du 5G erabiliko. Gaur egun badaude beste teknologiak, adibidez zuntza optikoa, gaur egun badagona, oso abiadura azkarrak eskaintzen dituna, oso latentzi baxuak eskaintzen ditunak, eta operazio bat egiten duen ospitalean zuntza optikoa egongo da. Orduan ez da beharrik 5G bat egotea horrelako ebakuntza bat egiteko. Gaur egun badago teknologia horrelako aplikazioak erabili izateko, ebakuntzak egiteko, eta munduanen puntu batean dagoen robot bat oso modu nola esan, oso kontrolatua edukitzea 5G gabe. Hor dakagu, zuntza. Norbaitek esango du ere, orduan, halko da mundua punta batetik bestera hitza egin, eta ez gaude horretan gaur egun, eta ez dakagu irratia gaur egun munduan punta batetik bestera egiten duela, gaur egun egiten dira teknologia, horiek erabiltzen dira, eta ez da 5G-aren behar hori. Egongo dira puntu batzutan, edo egongo dira kasu batzutan, 5G-ak aurrerakuntza bat eskainiko dula. Baina ondo ikusten hasita, edo ondo aztertzen hasita, ez da horren beste izango, eta gaur egun hori egiten da beste teknologia batzukin. Gehiago da, hortara, edo hori behar dugula sartzen digute buruan, eta esaten digute, hori izango da etorkizuna hori. Eta adibide hori askotan jartzen dute. Munduan puntu batean dagoen zirujao batek, munduan beste puntuan dagoen paziente bat operatu ahal izango du. Baina hori gaur egun zuntzarekin egin daiteke. Hori da. Horregatik esaten dut ez digutela galdetu, eta azken finean marketing oso kanpaina bortitz bat egiten bidea 5G hori nolabait justifikatzeko. Horre gauzen interneta, Internet of Things hortan, IoT horren baitan hasier, aipatzen dute entzulek, ez? Datu kopuru oso handia, ez hainbeste banda zabaltasunari edo zabaleroari dagokionez, baizik eta datu txiki asko aparailu eta gure bizitzan oso txertatuta dauden gauzen inguruan, eta horrek perfil sozialak generatzeko sortzen dituen aukerak. Uste dut,
berriz ere hemen ari garela azken hilabeteetan oso maigainean eta oso eztabaidan erdigunean izan den kontrol sozialaren bueltan edo, ez, eta uste dut hor 5G bera baino, 5G hori justifikatzeko bestelako edo inguruko egoerak direla, ez, kezkagarrienak ikuspegi sozial batetik hasier. Bai, hori da. Eta hori da, herritarrongan eragingo duen gauza nagusitako bat. Eta da, gurekiko kontrola, gure mugimenduen kontrola, gure perfil soziala eta gure perfil pribatuaren erabateko kontrola edukiko dutela. Zenbat eta gauza gehiago konektatuta egon internetera edo enpresa transnazionalek, azken finean hori da, enpresa transnazionalak ari dira guzti hau martxan jartzen, honen onura beraiek edukiko dutelako, orduan enpresa transnazional horiek guri buruz ekiko duten informazio kopurua askoz ere handiagoa izango da. Hori IoT horrekin, eta horrek ez dut esan nahi 5G behar dugunik hori egiteko, baizik eta gaur egun sortzen den teknologia horiek, sortzen dutena da azken finean gure kontrola areagotu ingo dela, gure perfila edo gure ganako kontrola oso potentzia handiek, oso multinazional handiek, beraien negozioetarako erabiliko dutela eta gure pribatutasuna, herritar xumeen pribatutasuna oso kaltetuta geratuko dela. Hori da arazo nagusietako bat 5Garen inguruan. Hori. Zenbat gehiago konektatu, gauza gehiago konektatu, gure pribatutasuna hankaz gora joango dela. Horre, entzulek ere parte hartzen jarri gustatuko litzaigu, ze ikusten dugu batzuk behintzat asko dakitela gaiaren inguruan, baina hemen uste dut, edo ez dakit, erresistentzia individualak ere hor ditugula, ez? Eze puntutaraino, gure bizitzako hainbat gauza nimino internetaren menpe eta internetaren bidez gugan zerbait jakitea ahalbidetu nahi dugun. Eta orain ari nintzen pentsatzen, hemen gure laborategiko bi kalefazio hauek internet bidez kontrola daitezke. Ez dira kontrolatzen, Goiuri eta biok oraindik ez dugulako asmatu eta norbaitek lagundu nahi bagaitu ongitorra izango da. Baina, orduan norbaitek nunbait munduan jakingo luke bigarren kafearen laborategiko temperatura batazbestekoa zein den eta non sentitzen garen gu eroso. Eta akaso horrek ezkaitu gehiagik kezkatzen, baina hori orokortzen denean eta gure bizitzetako mugimendu guztiak aztargai daudenean, merkatuaren eta kapitalismoaren menpe jartzen direnean, horrak aso maila sortzen dira kezkak, ez? Banan-bana aztertuta ezkaituzte kezkatzen, baina hori orokor bihurtzen denean. Hori da, bigarren zaiun landuko roguena bat. Beraz, dena ez dugu gaur kontatuko. Noiz atozen lanera, noiz ateratzen zareten ere bai, tira, noski. Hemen beti da piztuta kalefazioak, bai hori de jakin dezakete. No more lockdown. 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 Beno, Asierre garaialde laizera gurtu egin barko dugu, izan ere gure atzerapenek bera ere atzeratzea ekarri dutelako eta ez dugu nahi inora berandu heltzea. 5Garekin Asier ezingo duzu konpondu hori, ezta? Ez daukazu 5Gak egoera konpontzeko gerarik. Txantxak alde batera utzita, izarkomeko Asier garaialderi eskarrak eman berrizkiogun maila, 5G kontzeptu zerbait ulertzen laguntzeko, baina esan da bezala Asier eta laburbiltze aldera, arazoa eta uste dut garbi adirazi duzula, ez dela 5Ga bere horretan baldin bada, baizik eta 5G horrek gure bizitzetan eta beste egoera batzun ondorioz sortu lezakeen eta dagoeneko neurri batean gertatzen ari den gure bizitzen kontrola, ez? Uste dut fokoa hor jarri barko genukela kaso. Bai, fokoa, bizpairu puntutan jarri bar dugu, hori 3 puntuetako nagusitako bat da. Beste puntua da 5G teknologia horrek eragingo duen energia kontsumo handitzea eta horrek ere gizartean sortuko duen beste kalte bat. Energi kontsumoa gaur egun sobrekontsumo bat sortzen ari gara
teknologiak energia konsumo oso handia sortzen du, eta 5Garen ondorioz, hori asko handituko da. Orduan, arazotako bat izango da pribatutasun falta edo kontrol, sortuko diguten kontrol hori, bestea izango da energiaren gain konsumo hori oraindik gehiago handituko dela, eta gaur egun arazoa aldin bada, hori arazo latzagoa izango da, eta hirugarrena izango da, nolabait telekomunikazio burujabetzan edo teknologia burujabetzan oraindik mugak handitu egingo dizkigutela, zer, komunikazio guzti hori telekomunikazio operadore transnazional gutxi batzuren esku geldituko da. Azken finean 5G teknologia ez du enpresa askok garatuko, baizik eta, gero eta enpresa gutxiago daude telekomunikazio munduan, horrelako teknologia berriak garatzen dituznak. Orduan, sortzen ari dena da, azken finean, teknologia guzti hori, telekomunikazio guzti hori, datu guzti horiek oso transnazional gutxiren esku geldituko dela. Orduan, hori dira, nolabait, 3 kalte nagusienak 5Garen inguruan. Uste dut ondo asko labur bildu eta azaldu digula Asier Garaialdek eta eskerrak eman da agurtu egingo dugu arratsaleko 5 iritsi aurretik. Maia, zure baimenarekin behintzat, ez baduzu beste zerbait berari galdetzeko edo botatzeko? Ez, aipatu bakarrik, Asierrek izarkomeko sortzaile eta fundatzaileetako badala, orduan 3. puntun berak esan da benaz, teknologian burujabetzan, hor badakaguela gertutik gerture, burujabe izaten laguntzezko kooperatiba txiki bat. Eta xuri beltzak esaten dio, Asier, izarkom lan oso txukun egiten ari da. Eta gainera ez dugu hemen gure gana punturik hartu nahi, baina ez da lehenengo aldi izarkoma aipatzen dugula, eta gainera saio honetan aritu ginen euren ekarpenari buruz, eta ekarpen horri balio ematen, beraz, segi horretan, Asier, Gari eta konpainia, eta, seguro aitzaki mila aurkituko ditugula, bigarren kafean berriz ere zuekin aritzeko, beraz esandakoa, eskerrik asko, eta laizter arte, zinegin bezala, 5 baino lehenago libratu zaitugu, Asier. Eskerrik asko zuei, eta bagitzue beti laguntzeko prest, edo teknologia munduan, dauden zulo ilunak edo puntu ilunak, laguntzen argitzen laguntzeko prest. Eskerrik asko, Asier, ondo izan, aio. Zuei. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Kaixo, Zertx naiz, eta hemen Leiotik Mundura diskoko kantu bat nahi dizuet aurkeztu, Mezua du izena, eta ea gustoko dezuten. Apa zuek. Artetik iragan zen Euskaren lehen izpia Esnatuta nengoen Ordurako Oea Etzan da upentsako Eta zer txentzuten ari garela jarraitu behar dugu, kanpotiarrak tarte honetan, Asier Garaialdea agurtuta Maia Beitiarekin, ze teknologiaren inguruan egingo dugun saio sorta honen lehenengo honetan baduka oraindik zer aztertua, eta teknologia gozasko baitira. Holanda, eta teknologia batzuk bizitzi asko erreztuzku, klaro, galderire, bizitzi zemate arte errezten dabe teknologi barrixak. Batzuk ikaragarri, labadori morun. Beran alde honak, honei buelta asko emotzat, eta asko iblinaz diskutiuten, labadorik
hombre, erreztu, ikaragarri, ez da bardina erropa guztik, izara guztik, errixunero labaderun, garbitzi, urotza, ez da, eta erosikatu horredanak eta. Egixera bebai modu oso kolektibun etxen zamenela, eta bixi modu komunidadiaz lotute guanela, labadorik nahi rau esan, zeu bakarrik etxin nengo zule. Baina erreztu bai, etxen dago, erreztu bai. Eta, orduan, badaz gauza batzuk lankargi harintzen, asko laguntzen da bena, horrek robotak eta modan da zenak, ez da? Aspiradori pasa ordez bera bakarrik etxen barau, da txukun etxen barau, batu, gauza bat gitxia. Niri zepentzau emote sukaldeko robotak. Ez dut esaten mundu guztik kozina birdabenik, eta sukaldeko robotak dira zuk sartze duzula osagaiak eta iteizu... Bera bakarrik etxen da bela, eta ez da gadudaik oso ondoengo da bena, eta jente asko baino gozua baino da bena. Baina, esateot, hori lankarki harintzire jente askontzako bai isangora, eta nik hemen etxen da benak, eta ez da epaitzetik, zinoke hausnarketatik nahi dute abiatu. Nik eneukezela labadori eta hori robota maila bardinin ipiniko, ze jateku preparatik badakar gauza sozial bat eta autozaintzatipe bai badakarrez, erosketak nun etxen dizen, zelan etxen dizen, jateku zelan preparaten dan, hor badan maitxasun ekintza bat ez da. Eta iristen gazta, bizkat azirrek esan da benan, aritxik, ataden da bela tramankulo barrixak gauza geroat harina etxeko, harina, ze egixera oso denporak itxedakauela, gure egunerokotasunin denpora gexena biharrin pasaten duelako. Orduan hortik kanpoa dakauen denporak itxisen airou, izialdi xeuki, baina kontuz ezke igual hortxera trampi, ze hori aizialdi xeu lertu ere izku konsumoako izan birdala. Claro. Eta igual aldarrikatu behar duguena ez da konsumoako denpora gexaua eukitxi, ero gauza gexaua konsumio alixati, sino que simplemente gauzak geldixaua eina alixati. Zer, jente askok ez dauko zinaten ez dakarrelako astirik, baina pillo bate sukaldeko programa daz, pillo bat liburu horaz, orduan ez da jentik interesik ez dakarrela. Baina hori lotute da zuzenin ze lan baldintza dakauen eta ze bixi baldintza dakauen. Eta horrek eskatzen da bena da igual, sistemin kontra juti zuzenin, eta esatiz ez igual, gitxiaua, geure bizitzako denpora gitxia pasabi geunke biharrin, eta beste gauza batzutako denpora gexaua euki, ez dakauen denpori aizialdirako konsumoako haringengan pasati, sino que dana eraldatzi eskatzen da ben, ez, hausnarketa bat, eta buelta asko motzatorri. Eta gero, hau Ane Elizegi, beste kanpotiarraz egonaz bebai komentaten laguntzizkatu netzan, etxik etxeko ordun eta bada oso teknologi aurreratu. Eta berak esateztan, gaur egunin aurreratuena duaien dala ez, eta justo errezoi emotea dator. Bada, adibidez, Donostin bada neuk ikusi nogalako hotel bat, dakarrolako plaka batzu mauruen fatxadan, orduan segun ze temperaturaran, fatxadan plakak zabaldu itxendi, ero batu itxendi. Berotasune mantentzeko edo urteten lagateko. Karo, Dubaien eta olako oso puntaren gudakarre. Eta nik esateot, zehatxik diz aberatzak hori teknologisi dakarrenak, zehatxik ez dutxue VPO-ko etxen horraz teknologisiaz. Imagina, ondo Donostin, ez da izemat, daneta, datozen 5 urtitan, ez da 5.000 etxero, zeman aire bena, astok esan di bat. Hortik batzuk gitxiei VPO-kuk izangoriz. Baina ipini ezkeo dan teknologisa puntaren gu konsumu gitxitzen daben etxik etxeko, gero bai fakturan, bai faktura energetikon, baina bai ekologikon be asko igarriko litxake. Zehatxik ez da hori herritarran esku ipintzen. Zehatxik izan birdiz privilegiau batzuk, etxe modernuk eta ez dizen lakuk eta dakarrenak. Are gehiago, etxe bizitza soziala sortzerakoan, askotan, oinarrezko bizi baldintzak bermatzeko ere ez dira sortzen, eta hori izaten dira, ezetasun arazoak, temperatura islamendu oso txarrak, etxe hotzak,
eta bestaldean teknologia gugatik pentsatzen du ez, eta temperatura ezartzen du. Arrakala, ez da bakarrik teknologia bai ala ez, teknologia gabeko etxeetan ere, zenolako etxeak egiten ditugun, eta hor ere teknologia dago noski, eta ez dago paregotasunik. Baina zeinentzako, teknologisi zeinentzako da, horretxatxik demokratiku de, nik ez dut ikusten, ez talako danan eskutan. Harriak euskor dira ere, aukeratzen dazun tonuaren baitan. Dena ukar inguruan, etorriaren minan ere maitale. Ero adibidez, beste adibide bat, osasunin, ez? Teknologisa puntarengu protesizetan ibiltzen da, baina langile batek, besu edo hainka faltan protesiz bat birbadau normalin ez dakar diroik hori erosteko oso karuk izaten dezelako, eta crowdfunding bat, enberdabe. Eta ez da izuei, baina niri hori ez gazta normala eristen. Ez da normala. Ez da. Vale. Lasaiago bat izan. Ero beste adibide bat osasunaz lotute, aidan beste urte darue malarian kontrako txerto baten bile, ero iesantzako ebai txerto bat, eta koronavirusana urte betin atarabe, orduan galderire, zein gaixoture? Claro. Zein gaixoturanan arabera teknologisi ibili dabe edo ez dabe ibili. Eta orduan, ondorixo modun ez, eta sarrera morun honei zikluai, akordaten zazein genunela ondala azte batzuk neutraltasunan inguruko zaiu. Eta gainetik aipatu genuen, da areaz lotute ez, teknologisi ez da neutrala. Badaz, teknologisi sortzeko baliabidik pertsona batzuk ipintzen dabe helburu bateako. Eta hasierrek esan dabe maurun, guri ez tozku aukeratzen emoten, eurak esaten dabe norutzjun birdan, eta gainetik sinistu ere eratxesku, hori dala bide zuzena, hori dala bide bakarra, eta geupe bir douela horrutzjun. Eta nik amendik luzatzen dut, hausnarketa bat, kontu zibiltzeko sinistu eratxeskun gauza guztikin, ze horren atzin badaz interesak, eta segurunetik ez diz gure interes bardinak. Ez da egit askoz gehiagorik dagoen esateko, ze esaldiak ez dute erantzunik behar ere, dirua jartzen duenak agintzen du, horra maitzen da dena dioa Xuri Beltzak, eta maia reportaje itzela 1000 esker pena ez duela ematen sakon lantzeko. Lasai, ze horrengo bi asteak erartuko ditugu honen inguruan aritzeko, eta horrengo dugu, eta astean zehar entzulek ere gai hauen inguruan hausnarketak bota nahi baituzte maia, helarazi guri eta guk maiari pasako dizkigu eta denona artean josiko dugu analisia. Hori da, eta nebosunik apurtxu bat, aurratu nahik spoilerrik emon baik, urrengoko astitan zelan jorratzeko asmu dakaten hau gaxau ero dakauen, urrengoko asteko izenburu de, pentsaten dut nahiko esaten da bela ez, mobila daukat, ala mobilak nauka. Eta hasierrek aipatu da ben sortzen dizen datu guztin ingurun, aplikazioik, horren erabilpena, horren ingurun, engau berba, bai maila pertsonalin, zer agindakarren bai maila soziologikon. Eta ja, askanengoko izango litzake, martxoako 31ko zaiu, ez teknologisak eta ziberlebiatan, edo, demokrazisia zel lotura dakarren aztertuko. Hortxe dozkagu gaiak, hortxe aurrerapenak, hortxe datuzen bi esatako kanpotiarrak, eta beraz, entzule zareten horiek, eta zuen iritziak, eta sakontasun eskara hortan zineten, Xuri Beltza, Ibila eta konpainia, bota zuen iritziak, eta noski jarraitu gurekin zuzenean saioak, ze hortarako egiten dugu saio bat zuzenean, zuek ere zuen iritziak, guri helarazteko Maia Beitia, mila esker, eta torren astean jarraituko du teknologiarekin, baina arazo teknologikorik gabe, ni oraindik gaur saio hasierako arazoekin, ezin eretokien jarraitan abil. Eta tira, eskerrik asko Maia, datorren hasi azken arte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Printzesa eder, printzipe guapo,
Mari errauskin edota zapo, naranja erdirik etzazu bila, zeu osoa zarelako. Zeure Esti eta Mikel, Mikel eta Esti, aita eta alaba, alaba eta aita. Euskal Herrian baditugu abeslari eta musikari saga ugari, oholtza konpartitu eta elkarrekin abestu duten senideak. Baina ziurrenik ez da hain ohikoa musikari horiek elkarrekin disko bat ondu eta bien izenean argitaratzea. Esti eta Mikel Marquezek iaz argitaratu zuten azal berritzen lan luzea. 10 abesti ditu lan honek, horietako erdiak Estik sortuak eta beste erdiak aitak. Sarritan gure garuna, izan gaitezke handi zain txiki, azkarrak edo tuntuna. Aski ezaguna da Mikel Marquez gurean, ibilbide oparoa osatu du Errenteriako kantautore honek. Oroitzapenak oparitu zizkigun 80. hamarkadan, eta den hankaz gora jarri eta kantu erotikoak, tribuaren hitz galduak, hiri hartan izan zen indar bat ibili da hor 30 urtez. Eta irratian gaudenez, ezin ahaztu irratiko uinetan barna egin dituen urteak, bai herri irratian, baita Euskadi irratian ere. Eta nolako enborra, halako ezpala. Musikaren arrak ere koske egin dio Esti Marquezi, txikitatik entzungo zituen aitaren abestiak, ikusiko zuen nola sortzen zituen doinuak, eta seguraskire etxean, intimidadean behin baino gehiagotan kantatuko zuten elkarrekin, baina txiko jolas hori holtza eramatea izan zen lehenengo urratsa, Mikelen kontzertuetan kantatuta, eta zal berritzen izan da hurrengo pausoa, etorkizunean etor daitekenaren lagina. Lotuta eskartu xuabe, enor gabe bizi gintezke. Ongi etorri bigarren kafera Esti eta Mikel Marquez. Kaixo. Kaixo. Arratsaldeon bioi, ongi etorri. Gaurra puskatzen du iragana. Bueno, gaitezen berritasunetik, hasieratik entzuten ari gara ointxe bertan printzesak eta printzeak abestiaren bertsio berria. Ustu ez, martxoaren 8 atarian emakumearen nazioarteko egunaren arira, eta zenuten hori, bai bideoklipa, bai abesti berritu hau. Bai, abestia atera genuen azal berritzen diskan, baina, zan askoz lasaigoa, oso akustiko bezala zionez. Ze, nik abestia hau, Alaia Martin bertsolarian letrak dira, impresionantek, nire ustez. Eta grabatu genunen, nik nahi nien garrantzia eman letrai. Orduan, instrumentuk ez nuen nahi, ez dakit, ondo esan da, baina estorbatzia edo. Ez duela estorbatzen, baina nahi nun zerbaitola oso, letrak entzutia, ez? Eta, hola grabatu genuen, baina, gero denborakin konturatu nintzen, faltazula zerbait. Zerbait, esaten hon, eske falta hau izatea gehiago bezala, ez? Hain letra garrantzitsuk izan da, pentsatu nun bateri bat nahi niola sartu, pop estiloa nahi nula eraman gehiago, eta pentsatu nun eta egin nun. Bai. Askatasuna ematen diru, topikoak birrintzea, imperfektu sentitzen. Hortxe egin zuten ez da hola zure hau txabakarri gaina ez, bertsio honetarako, bai Ola Salvador eta Sara Zurzak ikuituzu bidelagun. Bai, nahi nituen emakumea hotxak, hasieran pentsatzen jarren zanen ez nekin zenbat, ez nekin zein, ez nekin nundik jo. Ta, pentsatu nun, olatz oso ondo geldituko zala abestin, ala gelditu ala zein behintzat. Eta gero Sara, baita oso ondo abesteu, eta pentsatu nun behaiei esatia, santziaten baietz biak, eta holaxe genuen. Geho baita eukitugu kolaborazio gehiago diala musikarik. Gure diskon ja, Arkaitz Miner eta Julen Alonsok parte hartzeue, esango nuke gure diskan bizkarrezurra diala, ze behaiek jantziue instrumentukin gure diskoa. Baina, abesti hontako Ander Zulaikai esan ionea bateria grabatuko zituen bateriak, eta baietz esan zian, eta gero Ane Bastida ukidu baita, bajuakin. Orduan, hola, eta gero Arkaitz Miner eta Julen Alonso. Eta Olatz eta Sara. Eta nire, itatxo. Hola. Kaixo. Hemen gurekin. Iaz argitaratu zenuten azal berritzen, okerrez naiz azaro aldera izan zen. Bion artean argitaratu zuen lehenengo lana da. Hala ez da lehenengo aldia bilok elkarrekin disko baten zaudetela.
Ze hori Mikel zuk 2019an argitaratu zenun biribilean diskoa, zuzenekoa, eta hor ja parte hartzen zuen zure alabak. Bai, alaxe da. Egia da, estik nirekin eta nik estirekin ez da, betidanik kantatu izan dugula, ez? Baina noski modu informalagoan, ez? Etxian, edo elkartzen ginenean aiako elkartean, alako ez dakin horren urtebetetzean, edo ez dakize festan, edo ez dakin hori omenaldi edo sorpresatxo bat emateko, egiten genitun gure kantatxuak, ez? Du ora, eta hitzak moldatu, eta ari ginen, ez? Pixkat, aita alaba askok egiten duten bezala, ez? Etxian eta ingurunean, ez? Baino egia da, nik uste lehenengo aldia estik nerekin kantatu zuna izan zan, izango dira 5 urte, edo esti? Bai, 5 urte izango dira, ez? Lehen da biziko jartzunen. Bai. Horretzen ez, lehen da biziko jartzunen izan zen, eta bigarrena aian. Baina hau ja bazen, hori ez, nire nik esango nuke indar bat dabil hor diskoaren buelta hortako aurkezpenetan, eta ja estik, 16 urte edo izango zituen, eta hortxe lehendabiziko aldiak izan zian ja, eszenatoki batian, mikrofonoekin, ohiko azpiegiturakin, eta publikoaren aurrean, holako lehendabiziko kolaborazioak egin genituna. Baina hori zen, hori kantu baterako erten, kantatu, eta listo, ez da? Eta izan zen, orain 2 urte, alegia, esan duzun bezala, biribilean disko hortarako pentsatu nuen, egin nahi nuela alako laburpen bat azken urteetan estetikoki eta ibilitako formatuena eta izandako zuzenekoena, ez? Eta egia da, desente ibili zen naizela azkeneko urte hauetan estatu batuetan, pandemia horretik noski, eta han Andrea Bidart, Kaliforniako kantariarekin eta Noka taldearekin kolaboratu dudala, Arkaiz Minerrekin urteak neramatzan ere gauzak egiten, Julen Alonsorekin ere, bidaiatu dugu elkarrekin eta jo izan dugu, eta barrez, eta estirekin, eta orduan, nahi nuen, pixkat ingrediente horiekin nire zenbait kantu zahar, berreman, ez? Eta hor izan zen estigila, pixka bat, protagonismo gehiago izan zuna nire lan batean, ez? Eta gero pandemia etorri zen, esti? Bai. Eta nire sorpresarako, esti kantuak sortzen hasi zen. Eta orduan, elkarri adarra jotzen, egia da, hola inungo pretensio hori gabe elkarri adarra jotzen, gainera konfinamentua leku desberdinetan egin genuen, nik hori jon eta berak aian, eta elkarri bidaltzen hasi ginen kantuak, nik kantu bat egin dut, eta ni beste bat egiten nahi nez, eta taka, ez, WhatsAppetik, ez, grabaketa txar bat mobileakin egin, eta bestea, eta tak, eta hola hasi ginen, ez, eta iaia brometan esan genuen, venga, konfinamentu honetan zuk 5 egiten bat dituzu, eta nik beste 5, disko bat egingo dugu elkarrekin. Eta esan eta egin. Hoixe da, ez dago besterik, holaxe izan zen, ez? Erdi broma, erdi apostu, eta, emaitza eguizu. Eta erdi bana. Halaxe, bai. Bai, ez, justo, aurratu zera hor preparatuta genegun kagun galderetako bati, ez, esan nola iritsi zen proiektu hori, ulertu denez, gaina etzen duten elkarrekin pasa konfinamendu hori, ez, etziaten etxe igualean. Hori da. Orduan, dena zen, zuek ezin zenuten bata elkarri ondoan entzun. Hori da. Baina bai zinatela iaia bata besteren lehenengo entzulea, ez? Zuk sortzen zunean estik zerbait, aitari erakutsi, eta zuk sortzen zunean Mikel, ez? Estiri erakutsi. Hoi da, bai, hola, nik, claro, nik inoiz ez sortu. Ta konfinamentun hainbeste denboranekan, esan hola, zein goet. Eta, irakurri, ez dakiz, hola sinitzan, gitarra jo, eta, ez dakit nola, sortzen hasi nintzen, eta printzesak eta printzeak abestia lehenengo sortu nuna, baina, eskenik sortu ditut abestik, baina nereitak asko lagundu dit, egokitzapen dena nereitak indu, nik ez dakat gitarrakin, oain gehiago, baina konfinamentun, oain dela urte bete, ez nekan hainbesteko soltura, eo akordek ez nekiskin ondo, ez ziaten ondo sonatzen, eta hola. Ta orduan, batzutan igual bialtzen nion, printzesak eta printzak adibidez, eta nahi ez ziaten kuadratzen hitzak nahi nun ritmoakin, eta nahi nun bezala, eta orduan, gauzaiek
adibidez esaten nion, hemen zingoet, eta beak, venga, sartu la menor, ez dakize, eta hola, eta pixkat, aparte, baino bai WhatsApp bidez edo bideollamadas, bai, oso zuzenean. Bai. Baina nik esan behar dut, kantuen funtsa erabat berea dela. Ni, klaro, badauzkat aukera gehiago akorde honen ordez hau sartu, edo arpegio probatu, edo pixkat erritmoak eta bar, ez denborak eta ematen duen eskarmentuaren ondorioz, baina kantuen sorkuntzan nik ez dut parterik, esan nahi dute melodiak ez direnak dira, eta harmoniak ere, eta joerak, eta tonuak, eta dena, ez? Bai, hori bai. Egokitzapenean, pixkat, arreglotan lagundu dut, ez? Orduan zen gehiago pixkat mentore lan egitea bezala, ez? Beak zekanari, hori zuk nabarduratxo batzuk eman, edo... Hori da, eta konseju batzuk, nik hemen joko nuke hau bestea, eta bai, alaxe izan zen. Eta gerora, gero elkartzeko aukera, etorri zen, ez? Pixkat konfinamentu luze hori amaitu zenean, eta hasi ginean, ez? Albotako herrira sartzeko aukerakin, eta, lakotan, aia eta hori jo bertan gaude, eta bar, eta berehala, elkartzen hasi ginen, eta bai. Ze, nik uste konfinamendua bukatzerako, garbi genuen disko bat egitera gindoa zela. Eta ustailen grabatu genuen. Ustailen sartu ginen grabatzea, beraz, pentsa, ez? Gelditzen zen, ensaiatzea elkartzea. Bai, horrela ere, orain esplikatzen nahi zaten sorkuntza modu horrekin ulertu daiteke, ze diskoa dakala 10 abesti, 5 eta 5 aipatu egun bezala, eta entzule batzuek edo pentsa ezakete diskoa entzun horretikan, seguro daudela 10 abestietan elkarrekin 2 hotxetara, eta ez da kasua, gaina, badaude bigarren ahots batzu, baina oso bigarren plano baten sartuta daude, adibidez, kotxe baten edo zarataskokin entzuten badezu, iaia ez dezu entzuten, ondo entzutezunean, fijatzea eta hor daude, eta, zakidez, da gehiago, como bi erdik sortzen duten osotasuna diskoa. Bai, hoi da. Askok ulertzeue disko hau, atea deula, erdibana dena. Abesti guztik bilonak, ez dia bilonak. Osea, dianerek 5 eta nereitanak 5. Ta nik ez dut bere abestienetan abesten, eta beak ez du nere abestienetan abesten, gaina uste hor da hola... Bai, xarma puntua. Bai. Hor da berezitasuna, zein zeinen adian. Gaina nik uste entzute dituzunen, notatzezula zein zeinen adian, Bai, baina, badaude ezberdintasun bat, baina liberen ez dago abesti bat. Antzekotasunak ere, ez? Antzekotasunak, bai, ez daudela bat lekuzkanpo bestearekin. Ja, nik uste, klaro, nire sorkuntzan nire aitak eragin aukiula, zen nik nire aitan musika entzun izan dut beti. Nahi edo ez, beti. Nahi edo ez? Nabardura garantzitsua da, nahi edo ez, beti. Egia, azkenen etxen hoi jotze hau entzun itezu, ez? Ta orduan oso barneratuta dakazu, ni behintzat nire aitan musika oso barneratuta dakat. Esan nuke, oso zarrak dian abestik ez, baina beste denak bakiskitela. Euskal Herrian egiten ditugun kantaldietara etortzeaz gain, dudari gabe, ez? Alaba delaik eta etorri izan delarik beti, kanpora ere elkarrekin joan izan geha. Kuban izan geha, Estatu Batuetan izan geha, Londresen izan geha. Adibidez, Nokaren diskoa grabatu genuenean, han esti gurekin zegoen, pixkat asistente lanak egiten, eta bar, ez? Eta orduan, hor ere pentsatzen dut, ez? Nokakin adibidez diskoa zen 4 ahotsetara. Eta hor ere nik antzematen nuen, esti hemen ari da masterclass bat hartzen, ez? Alde batetik grabaketarena, teknikoki, ez? Teknikari, mikrofono, aparailu, ezakitzer, nola egiten den, nola ezan egiten, pistak, hau bestea, ez prozesu guztia, eta gero abotsak, eta abotsak nola kombinatu, eta bar, eta, hori normala da, nik eragina izatea, biztan da, ez, dudai gabe. Bai, nik uste horregatik... Ona edo txarra ez dakit. Nik uste horregatikan dakala antzekotasun bat. Baina, oain sortzen nahi naizen abestik berrik, ez dake hain antzekotasuna. Ez dia hain antzekok. Ala behar du bainera. Berria ez, baina... interesgarria, Bai, bota du. Horregatu da gure titularra. Baina abesti berriak ez, baina abesti zarretako bat igual entzuteko tenorea irtsia. Bai, zarrak ere ez dira. Gaur egun bai, Bai, gaur egun dena azkar zartzen dela. Aitona Zebolletaren historia kontatuko. Ni hasi nintzenean, ez diren adina neukanean, egila da, nik lehenengo hainun viniloan. Eta 81an, okerrezpan hau. Eta orduan, disko hori nobedadea izan zen igual 4 urtez.
Juten itzan Durangora, 4 urte beranduago, eta disko berria. Berria oraindik. Bai, oain, 2 hilabete pasatzen dira, eta ja kantu zarra da. Ez? Bai da. Dena beretokian aztertu eroin egia da, badu hortik, bai. Gaina jendeak esatizun, noiz ateako zu disko... A ber, osa, guantxatea, Ja. Entzun da ikasi. Bueno, guk entzuteko gogoa dugu, zen izango da joko duzuen lehenengo kantua? Bilanazazu. Bilanazazu. Toti Martínez de Lezearen hitzak ditu, eta bai, holaxe, konfinamentuan egindako kantua da, gainera, bueno, hitzetan ere pixkat ikusten da, ez, badula konfinamentutik, ez dakit maitea bihar biziko naizen, eta berriz egongo garen elkarrekin, eta bilanazazu, eta pixkat esperantza, eta hor kokatzen da, ez, Totik nik uste, askotan ez dula idatziola euskaraz, ez, bueno, bera goikoan, castellanoz, espainolez idazten du, ez, eta gero itzulpena, noski, bere novelen eta itzulpenak beti egiten dira, ez? Baina poesia, hola, euskeraz, zeneri, euskeraz bializidan. Esan nahi dut ez da izan bere espainolezko poema bat hartuta itzuli dugula, baizik, eta berak... Egia da nik ere momentuan jakin nuenean, edo harridura puntu bat sentitu, no? Hau, ez da oiko egia, Totiren ibilbidean, edo behintzat nik enekin baote zen, baina bai zuen berri xamarra zen zerbaiten sentsazio. Hori da, alde batetik poesia idaztea, eta bestetik euskeraz, ez? Eta, bueno, holaxe bializian. Eta nik, ez nion, kantu horre gainea, koma bat ere ez dago aldatuta. Beste batzutan egin behar da egokitzapena, ez? Sartu pixka bate, kaltzatu, ez? Melodiara eta bar. Baina hau holaxe atera zen, eta bai badauka pixkat hori, ez, garai horren laburpen baten kutsua. Beno, azalpena entzun dugu eta kantu entzuteko herrikaz ere bagara, beraz Esti eta Mikel badoaz gure seta akustiko inguru hortara, eta entzungo dugu lehen kantu hori. Bigarren kazearen elkarrizketa akustikoetan Esti eta Mikel Marquezen eskutik Bilanazazu. Txoriak bere abian nola, ez ditzagun galinola, ez dakit maitea, bihar biziko naizen, guretzat beste egun sentirik izango ote den, izan ginen ura, izango ote garen, behin banatu eta bizitza, ondatu arren, patuak noizbait, patuko te gaituen, patuak noizbait, patuko te gaituen. Txoriak bere abian nola, ametsei eutxi, ametsei eutxi, ametsei eutxi, ez ditzagun galinola, bilanazazu, bilanazazu. Txoriak bere abian
Bueno, hortxe izan dugu lehen kantua, elkarrizketa akustiko hontan, badatoz segituan Esti eta Mikel gure entrevista gunera, eta jarraitu behar dugu, eta ez dakit ez den hemen Mikel berriz ere pixkat Aiona Zeboietaren paperan jarriko, baina grabazio prozesuari buruz ere galdetu nahi diogu, eta hemen musika konsumitzeko modu eta musika ezagutzera emateko modua eta marketinga aldatu bada, produkzioare aldatu da ikaragarri. Pentsa, garai batean Mikel Marquez joango zen estudioetara, eta orain estudioa bertan da, eta hor ere aldatu da, ze diskoa neurri handi batean, Mikel eta Esti, grabatu duzue etxean, nolabait esatearren, ezta? Bai, neurri handi batean, bai. Eta, bueno, gaur egun ez, teknologiak ematen ditun aukera guzti hoiekin, ez? Garai batean, zuek esan duzuen, aipatu duzuen bezala, ez, dena zen analogikoa, zerbait gaizki egiten baldin zenuen berriz pintxatu behartzen berriz atzera joan behartzen dena zen, bueno, egiazkoagoa, nik uste, Ni ados horrekin, bai. Bai, ezakit hitz igual potoloa da egiazkoagoa, baina, bai, orain tranpatarako eta aukera gehiago daude, baino ere egia da teknologia demokratizatu edo egin dela, ez, merketu dira aparailuak, aukerak, gauzak, eta modua dugu gaur egun, iaia top den kalitatean etxean grabatzeko, ez? Eta, bueno, aukera horiek baliatu behar dira, ze oso desberdina da estudio batera joan, eta... denboraren estrespe hortan, ez? Estrespe hori, teknikaria, bueno, badakizu, ez? Ez zait ondo ateratzen ari gaur, baino estudio hartuta dago, eta segi behar da, ez? Eta askotan emaitzak ez dira hainonak izaten etxean bezala. Eta bai, kasu honetan, alaxe egin dugu, nik etxepean badut estudiotxo bat, ez? Oiko mikrofono eta prebio eta traste guziekin, ordenagailuekin eta bar, eta han ondu dugu. Han sartu nituen nik gitarrak, han sartu ditugu musikari gehienen gauzak, pistak eta bar, eta gero nasketak eta abarre egitera, elkar estudiora joan ginen, Victor Sánchezekin, diskoa amaitzeko, ez, azken kolpea emateko, ez. Kontatu izan diat inoiz Victor Sánchez dela oso trebea bateriak editatzen esaterako. Bateriak editatzea da, bateriaren kolpeak pixkat bere tokitik mugituta badaude, eta oso zehaztasun ritmikoan ez badaude, eurak bere tokian jartzea, edo akats badago, eta aurreko estribiloko breiko hori hartuko dugu, eta honea eman. Baina lehenguan kontatzen zian Michel Longarun bateria joleak, Mikelek ezagutuko du, garaikoak dira gutxu erabera. Grabatu dugu elkarrekin. Bai, ez da, eta arek esatzean, garai batean, Jan Fokasen abilezia nagusia da oso ondo pintxatzen zuela. Bai. Eta goiuriko nahi izango du. Hasi gara frikismoekin. Baina azalduko dizut. Pintxazoa zen, pentsa, toma oso bat, ez, grabazio oso bat, 4 minutuko kantuan ondo egon, baina badago momentu bat, kolpe bat gaizki zegoena, eta horrek dena berregitera behartuko zintuzke, eta noski, akaso gainontzeko tarte hortan, hain ondo dago jotan, unpena ematen dizunez, eta gaur egun oso erresa da, ordenagailuan horrela xaguarekin klik egin, eta puntu hortan bakarrik grabatzea, eta etorraiteke bateria jotzen, eta momentu hortan aktibatzen da grabazioa, konpontzen du hori, eta listo. Baina garai batean, Mikel Marquezik esplikatuko digu, dena analogikoa zen, eta bobinarekin hor jolasean ibiltzen zinaten, eta hor bazen jende oso trebea hortan, eta etzen hain erresa, eta noski, dena pikutara bialtzeko arriskoa bazegoen. Gehien bat, hoxe oantxe esan duzun horregatik, ez? Pintxazoa ez baldin bazen ondo egiten, dena pista osoa bialtzen zenuen hankazu. Osea, berriz grabatu bertzen hasieratik amaierara, ez? Eta horrek zeuzkan zera guztiekin, ez? Oso toma ona atera baldin bazitzaizun, eta oso gustora baldin bazeun den, baina gauzatxo txiki behar baldin bazeun gaizki, zen hartu behar zen arrisku bat. Bueno, zeingo dugu. Asambla da eta erabakia. Merezi du pintxatzeak edo ez, eta pintxatzen baldin bazen, diferentzia handia zen, ez? Ze justu eman bertzen nu, milesima baleno, eta gero sartu eta atera, ez? Eta bueno, hori ondo imertzan, eta hori mundua zen, eta pentsa, nasketak ere nola ziren gara hartan, ez? Igual geunden estudioan 6 persona, eta kantua nasten zenuenean, bakoitzak zeuzkan bizpairu gauza egiteko. Hasten zen kantua, batek egin behartzun faderra 3 dezibelio jetxi eta gero panorama mugitu, besteak sartu behartzun efektua, besteak ezakizer. Eta egin behartzen denbora realean, gaur egun automatizatuta egiten diren gauza guziak, 2 eskuekin eta personekin egin behartzen.
ez? Eta, hoxe, gu baliatu gea estudio batean Donostian, kalera atea eta norbait sartu araztea gauza bat egitera. Laguntzaile mekaniko bat. Bai, hori olako gauzak gertatzen ziren. Beste mundu bada. Ez du zerikusirik, ez? Gaur egun nola grabatzen den eta lehen nola grabatzen zen. Eta bai, itzuliz pixkat galderara, ez? Bai, hori baliabide horiek gaur egun baditugu eta erabiltzen ditugu. Orduan, lasai arraio hartzen dugu denbora, grabatzeko gauzak eta gustora gelditu arte, etxean egiten dugu lan. Bidelagun zarrak eta bidelagun berriak ditu proiektuak, ze Arkaiz Minera aipatu dugu eta ikusten dira, Arkaitzen gitarra lodi Amerika roiek entzun daitezke, eta mandolinak eta biolinak eta denetarik, eta aldiz Julen Alonso ere bidelagun berriagoa, naiz eta bazen duten ibili bat elkarrekin, ez, trikitisa, akordoia, pianoan, baina hoiek bakarrik ez, sartu dituzu hortartean, Ane Bastida, etxontako laguna baxu elektrikoan, Iker Lauroba, etxontako laguna, baterian, bertan Olaia Intziarte ere izan da, Eneritza Olestia, Toti Martínez de Lezea, gero letren inguruan ere hariko zarete, baina, disko hori ontzerakoan bildu dituzu orain bat lagun, eta batzuk esperientzia berrietan ere jarri dituzu. Bai, eske ni oso berria naiz, ez? Orduan nik musikari lagunak ez nezkan oin bazkat. Oin gehiago dazkat, baina, klaro, nik ez nekan, nik Ander Zulaika ez nuen ezagutzen, edo beste bajista bat, ez dazkat gertu, holako, ez? Oain esatezu, behitu zenbat ikasieten, eta zenbat dauden, eta honekin jotzeu, eta honek hau iteu, eta honek hau beto iteu, eta honek hau beto da hau hemen erabiltzea pertsona hau justo klase ontako gauza hau iteko, ez? Nik ez nituen ezagutzen, eta Iker laguna det, eta bateria ikastena izan, eta esan zian, nik dazkat nire ezeak, nire limitek, nik aldetin puntu bateaino, beste zerbait gehiago bilatze bazu, ezin dut, ez? Eta, gatu nintzen, Ane izan zen nire irakasle, eta... Ane zure irakasle baino eskolan. Bai. Ostras! Ze zarrak aigean itxen batzu. Ane hortik ezagutzet, eta banekin bajoa jotzezula, eta, egia da nire irakasle izan zala, baino laguna baita, ez? Ez dakit alde zuen ulertu, baina zan nire irakasle laguna. Irakasle laguna. Denok izan ditu. A ber, nik izan deten lokalean musikakide, bajista, bajoarekin ikarrak zezala parte ematen, eta laguna da, eta lata gozizan. Amplia pixka geizte haukazuta, eske bestela sonidoa, eta alaren lagunak, así que ulertzi izut. Justo hola, eta behaiek alkarrekin ere bai dia lagunak, eta orduan, hola, gehatu ginean egun baten, erakutsi zidaten, da sanun, bai, ez dut. Claro, ni berria naiz, orduan gauza asko, ez da kiskitu oaindik, eta orduan, oaindik eta gutxi gonek iskin, ze inoiz ez te sortu, inoiz ez te kanta bat, oainik hasiet, zenbat lan emateun, bat, diskoa sortziak, ez dela bakarrikan zure etxeko oian gainen sortu ezu, edo zian berdin du, baina sortu ezu abesti bat, eta grabatu idet, eta ze ondo ze politia gatuan bai, zea. Eta zenbat beldur bidean. Eta ze estres, eta ze zenbat zalantza, eta ni naiz zalantzen mundu bat, gauza guztikin, nireitak askotan esati, baina hau nola nahizu, ez dakit, zuk nola nahizu. Eta azkenen da nik hartu behar diten erabaki bat, ze igual da nera bestia, ez, baina nik ez dakiskit gauza horiek. Eta, hola, ikertan hartu genitun bi abesti grabatzeko, hartu genitun sani ea grabatuko zituen, eta gero kolaboratu zu maita Olaia Intziartek, asko gustatzen zaitela nola besteun, eta esan nion Olaia ite esan zian baietz, eta gero Arkaitz eta Julen ja hoiek bazetuzten gurekin. Pakean zeuden. Eta gero nereitan abesti baten baita kolaboratu du Eneritza Ulestiak, eta nere abesti baten bai Olaia eta Eneritzek, printzesak eta printzak akustikoan 3 ahots daude baita, ziala Eneritz eta Olaia. Eta, bai, Neritze bai oso gertukoa izan dut, eta pixkategi esan diskoa grabatu genunen nahiko gertuko izan da. Ez deu kanpoa asko jo. Bai, inguruko baratzeko barazkiekin, ez? Alegia, bai, inguruko jendeakin egia da, musikari mugakideak deitu inizarik orain. Garai hauetan, uste dut, musikari mugakideak kontzeptu handu behar dugula.
Bai, 0 kilometroko musikari. Naiz eta batzuk kilometro asko dara matzazuen bidean. Bueno, bikote, bigarren kantuaren bila abiatuko gara, oroitzapenek esnatu naute, izango da bigarrena, esti? Bai, joe. Ez diren jita. Jita, Joe, ze gauza bitxia, gertatu zaiten abesti horrekin. Nik inun nere txen, hola, nere itai... Kantu guzia egiten dira, bezala. Baina, joe, nahet esan, inun nere txen da, hoi justo kanta izan, etxetik etxeako. Ze, ni junitzanen nere itai erakutsi nion, eta zantzian, bai, ondo, bale, hasierantzan, ondo, baina, eske, ez nion ikusten. Egia nik ez nula oso motivatuta adierazten, beitu kanta hau indet, ez? Ebaltzan, beitu hau indet, baino oso berde bezala zion. Ta nereitak esan zian, bueno, probatuko dugu gauzak sartzia itia, ta nereitak esateu, abesti guztik bere bidea iteue. Esan zian, nik esan nion, ez deu sartuko diskon, porque ez. Ta beak, bai, sartu ingo deu, eta ikusiko zu nola ingon bere bidea. Osea, esateu, gauza raro gertatzea la bestikin batzutan. Igual zu pentsatzezula, bestia izango en plan, wow. Bai, sekulako arrakasta. Eta de repente, super gutxi entzutea. Eta diskoko zazpigarren kantua hor sartu duzuna pixkat, bueno, txukun, beste gabe horrek hartu du. Bai, osea, horitzapenek 8garrena da, justo. Esatez, baino. Eta, bueno, hola hasi ginen gauzak sartu genizkion, da, bueno, geotak gehiago gustatzen zitzaidan, baina lare etzian gehiagi konbentzitzen, baina, bueno, nereita konbentzitu zian, sartzeko, eskerrak. Eta junginanen estudioa, Victorrek, nasketa itena izala, hola botazun, este es el single de Gaztea, ¿no? Tani, no. Y de nice. Bueno, y de nice, baina, osea, en plan, hola esan. Ondo ekarri ja. Ta, osea, hola botazun. Bai. Eta esan nion, no es este. Ta, bueno, no tengo yo pensado que sea este. Ta, justo hola, bueno, nereitek esan zuen, bai, hoi izan berdu, ta ni ez, gaina kendu inain nun, da. Bueno, azkenen komentzitu ziaten, hoi atean nun, ta nik ez dakiz ze pasadan, asko gustatzea, eta eskerrak, osea, ze ondo. Kriston poza Mateu, baino... Gurasoik kaso inbertzaile eta kaso ontan aitak badaki musikari buruz, Ez beti, Gurasoik hori, kaso inbertzaile koma batzutan, ez? Nik, abesti antzutek gurregitan naiz, baina horren arira galdera bat, ez ze koste emozional dagoen disko baten sorreran atzean, ez? Horretik gero beldurrena galdetzen izun esti, ze kantu batzuk behin sortu eta txukun, urrengo gunean berriz ere entzun edo jo eta... ez du balio, urrengoan zora garrintzuten dituzu, eta gorabera hoietan, tinko xamar mantentzia zure buru eta, bueno, guazen aurrera, ze, olako batean, zure kantutatik bizpairu ase bazizkizu zalantzak sortzen, diskoa bera ere zalantzan jartzea izaitezke, ez da? Eta hor badago emozionalki kudeatu behar bat, ez da nabatera horrexa. Bueno, ni egia da nahiko neska segurua naizela, ez? Baina, bai, badibidez nik abesti honekin oroitzapenek esnatu naute abestiakin, nik ez nun ikusten, eta nereitai esan nion, sartuko ditugu 5 zurek, edo 6 zurek, eta 4 nerek, eta ez, abesti hau, ez nun ikusten ez dakitze zalantzak, gaina letra nola nerea dan baita, esaten nun, ez daka nivela, edo ez dakit, pentsatzen dituzun txorradak azkenen, ze ez du inorrek aukeratzen zeneak nivela eta zerrek ez? Baina, bueno, hola pentsatzezu eta esaten igual akorde gutxi dazka, ez dakit, askotan simplea da hobea, ez? Bai. Eta egiten zailena. Bai. Bueno, entzun egin marko dugu, oroitzapenek esnatu naute hori, beraz, berriz ere badakizue, bidea, gure set akustikora egingo duzue, eta segituan, entzule hemen bigarren kafean entzungo dugu Esti Marquez eta Mikel Marquezen bigarren kantua. Entzuta besterik ez dugu geratzen, nahi duzuenean bikote. Gogoratzen aizu dazkeneko egun hitz
bat zela, zu eta biokain pozik lagun artean geundela. Oroitzen zaitutaina alaita zoriontsu zinela. Oroitzapenek esnatu nautea metxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren, ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Ez zaudela, ez zaudela. Esperantzari utze zaiozu landatzen hasia, desioa bilakatu ilusio erauntsia. Maitasuna izan daiteke mingots garratza gazia. Oroitzapenek esnatu nautea metxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren, ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Ez zaudela, ez zaudela. Denborarekin bihurtu zara bihotzean ordain, maite zintudan guztiak ez du deus balio orain. Itzulera mestuko dut, jarraituko dut zure zain. Oroitzapenek esnatu nautea metxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren, ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Ez zaudela, ez zaudela. Orain soilik geratzen zait gutaz idaztea, muxulaztanta irriak ez da errezaztea. Gogorra latza eta zaila da joan zarela onartzea. Oroitzapenek esnatu nautea metxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren, ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Ez zaudela, ez zaudela. Tira, bantzun dugu bigarrena ere, eta badatoz Esti eta Mikel Marquez azken txampara bidean, eta azken txampa normalen izaten da Esti, Mikel, gogorrena. Azken kilometrotan ziklistari hanketan indarrak aituta, pilatu zaizkio zailtasunak, karranpak izateko arrisko ere badago. Zenbat aldiz esan dizuet, ez beldurtzeko gure gonbidatuak. Baina gaur aldapan bera izango da. Pentsazak txirrendulariak heltzen dira, tak, ez, gailurrera, eta gero... Bai, baina mendate horan amaitzen den etapa horietako da. Zoritxarrez. Eta sarraskiari aurre egin behar diozue. Bai. Urrengo tartak sarraskia izena du, baina ez da beldurgarrea. Izena agian bai, baina... Sarraskia. Baina lasai. Guk hartu diteu zuen abestitako esaldi batzuk, eta hoien inguruan galderak egingo ditugu edo esaldiak bota, eta ea ze kontatzen digu zuen. Badakigu aipatu dugu bezala adibidez Toti Martinez Elezea, Alaia Martin, Jon Maia, jendeak kolaboratu dula letrak egiten, eta maitasun kanta bat abestiarekin hasiko naiz. Bertan diozue, hainbeste geltoki, hainbeste itxaso, eta dena esanda zegoen akaso. Zaila da maitasunaren inguruko abestiak egitea oraindik hainbeste daudenean?
Karo, eta gehien bat, norberak urte batzuk daramatzanean eta batzuk egin ditunean, ez? Baina bai, John Mayaren hitzoietan ikusi nuela nik neronek sentitzen dudan gauza bat, ez? Eta bueno, askok formulatu izan dutena, ez? Eta hori da pixka bat, Flitchen teoria hori, ez? Zuk beti egiten duzunean zerbait berria, ari zara egiten lehendik beste guztiak egin duten horren gainean, ez? Eta horregatik, ez, niri gustatu zitzaidan hainbeste, hemen dagoen tesi hori, ez? Maitasun kanta bat egiten duzunean, azkenean aurretik eginda dauden kantu guztien gainean ari zara, ez? Eta maitasun hori interpretatzeko eta hitzak bilatzeko eta sentimentu horiek azaltzeko kantu berri bat egiten duzunean, ez? Ez ote garen ari guztiok kantu berdin baten bueltan, ere sentimentu hori ere izaten da batzuetan, ez? Eta nik uste hori maixuki trasladatu zuela Jonek hor, eta nik behintzat hori, ez? Sinatzen dut sentimentu hori ere, dudari gabe. Berritasunak ere sartu dituzu, ez? Printzesak eta printzeak abestian, adibidez, jardin handi bat duen etxeak, asko balio duen kotxeak, bikote beti irrifartxoak, Instagrameko poseak, hemen ere printze eta printzesei buruzko abesti bat, gaur egunera ekarria, saren influentzia, eragina? Bai, Alaia Martinen letrak dira, intzitun oain ala bastante, nik lehenengo momentutik ikusi nitunetik esan un joe, igual eukiko nitun, 17 urte hola irakurri nitunen 18. Eta iruditzen zait, bai gazteak eta bai ez hain gazteak, gaudela oso gaixo, entre comillas, sarekin, ez? Ta askotan nahi deula adierazi zerbait ez geana edo ez dakauna, igual ze bizitza perfektu dakaun, ez? Edo ze kotxe polita dakaun, eta nahi deula izan zerbait ez gana, eta benetan siniste deu hoi izan behar deula, eta nire ustez, irakurri nituen letrak, eta iruditu zitzaidan oso beharrezkoak ziala momentu hontan, ze bai, ni nire kasun ez da, nire ingurukok ere igual ez ditut hainbeste ikusten, baina bai ikuste ditut neska gaztegok, batez ere neskak, mutilak ere seguramente bai, baina batez ere neskak, 15 urtekin, 16 urtekin, nahi duela izan zerbait, ezin duena izan, ez diana izango, eta bide hortan tristura bezala sartzen zait esate, ze bat gauzat on emateitun sare sozialak ez, azkenen baita guri lotuta, musikai lotuta eta abeslari lotuta, ez pasaude sare sozialetan ez zaude. Eta oso tristea da hoi baita. Edo, balimazkazu 16 urte eta ez pakazu Instagrama, baina, zera, raroa, ardibeltza, ez zaude, ez enteratzen, ze gauza gertatzean, ez? Eta, pixkat horren inguru ninun, eta, ze topikoak birrinduz, egia esan, ez? Hau bai, sarraskeri aurre egitea. Bai, horrezko matrikula bila da bile mezundia, Bai, Jesus. Eraso azken kilometrotan eta garaipena nahi dute Mikel Marquez eta Esti Marquezek leia dago. Milioika bider. Hau Toti Martínez de Lezaren testua, esaldi bat aipatzearen, jakintza iturrietatik urrundu eta baztertu naute, eta hala ere hizkuntza idazten ezen jakintza, sinesteak tradizioa irakasten jakin dut. Hau irakurri dizuet pixkat euskal matriarkatuari omenezko kanta bat dela. Bai, eta gainera Toti bera ekarri genuen errezitatzera, ez da, bere indar teluriko eta hori, ez, lurraren azpitik eta harrietatik datorren indar hori ekartzen duelaik, ez, eta nik era bat hitzezit suskrbitzen ditut Totiren zera horiek, ze gainera hori dokumentatuta dago, esan nahi dut, ez da asmakizun bat, ez, hemen Euskal Herrian, ez, emakumea jakintza iturrietatik baztertua izan da, edo saiatu izan gara, ez, munduko beste leku gehienetan bezala, ez, eta oraindik gertatzen den bezala. Eta hala ere, ez, emakumeak izan dira hozko tradizioa mantendu dutenak, ez? Hemen adibidez, pandero jole zerak, ez? Hemen dauden kopla zaharrenak, Euskal Herrian oroitzen diren kopla zaharrenak emakumeek gordeak izan dira, ez da?
Alde batetik hori ez, hilkutsaren alboan kantatzen ziren hoiek, edo oinatiko arautzen jasotako perlak hori ez, panderu jole emakume hoiek gorde zituztenak, ez? Duda izpirik gabe emakume izan da hemen gure hizkuntza eta tradizioaren gordailua, ez? Eta horren lekuko da totik esaten duen hori dudai gabe. Sarraskia gainditu duzue, baina nota igotzeko azkeneko galdera. Ze aipatu ditugu Jon Maia, Laia Martin eta Toti Martinez delezea, baina estik ere idatzi ditu letrak. Adibidez, entzuten ari garena, zer da maitasuna eta hortik esaldi batzuk. Maite direnen berotasuna, urrun daudenen gertutasuna, ez dauden hoien isiltasuna, sentipen oro da maitasuna. Zer da maitasuna? Baina gero, oroitzapenak esnatu nautea bestian ere esaten duzu, maitasuna izan daiteke mingots, garratz eta gazia. Maitasunaren bi alderdiak islatu nahi izan dituzu abesti hauekin, nahi gabe atera da? Uste nahi gabe atera dala. Inunen zer da maitasuna, nahi izan ditu netzat maitasuna edo nire ustez maitasuna dian gauzak izendatu, ez? Nire ustez ez dauden horien, idatzieten esaldi bakoitza zerbaitekin oroitu edo pentsatu zinetez. Maite direnen berotasuna, nire guraso, lagunak, ez? Ez dauden horien isiltasuna, adibidez nire amona juntzan oin dela 2 edo 3 urte. Olako gauzekin gogoratu zinitut, ez? Eta oroitzapenek esanatu naute, baita maitasunezko abesti bat da, baina, abesti horrekin zerbait raroa gertatzea. Ze bakoitzai gauza diferente bat, baina oso diferentea gogorarazte jo, ez? Bat goatza bere txakurrakin hilindala. Beste bat goatza bere lagun batekin, lehen bere gertu sentitzezuna, eta guain ez da ona, bai, ez? Azkenen nik nion utxune batengan pentsatuz, ez? Ta ez dakit, nik ez nitun batea hain, egia esan, aparte nitun, eta bai, bilak maitasuna ningurun dia. Ustet asko idaztetela maitasuna ningurun, ez dakit zeba da, baino. Ez dakit, erresa itezait. Nolako enborra, alako zura, hau dezu ezuek itxura. Bueno, beraz, nota onarekin gainditu dute. Bai. Eta etapa garaipenean eskutik helduta iritsi dira helmuga lerrora. Eskutik helduta iritsi helmugara eta eskutik helduta ies egingo dute bigarren kaferen laborategitik. Espero dugu, ze agurtu beharrean gara, arratsaldeko 6ak hortxe bueltan dauzkaguta. Eta tira, eskerrak eman barko dizkiegu. Ezer baino gehiago eskerrak eta plazerra izan dela, ez da? Zuei, eskerrik asko zuei. Gauza bera, gu ere oso gustora ditu beha. Nahi bazue etorri bain gukin 2. hartzea, 2. kafea. Hau bombitiona da! Maitasuna zer den edo zer ezten argitzen dugun bitartean, agurteko zaituzte guztuek ere entzuleak, bihar osteguna arratsaleko 4:00 aurrera izango gara hemen, bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian, eta gainera ezin giro hobean izango zarete, ze nienago, eta Goiuri, Iñaki eta Oiana Maritorenarekin ederki asko izango zarete. Plazer baduzue, arratsaleko 4:00 aurrera hemen izango gara, eta gozatu zer da maitasuna kantu honen azken akordeekin. Mila esker bikote, Esti eta Mikel, mila esker entzuleoi. Iñaki, zu datorren astean ikusiko zaitut, zu Goiuri ere bai, baina zuek bihar elkar ikusiko duzu. Asko zua. Maitasuna, sentipen oro da maitasuna. Zer da maitasuna, sentipen oro da maitasuna. Kid Calm and bigarren kafea.